eta arratsaldeon, eta ongi etorri Sorginlarrenen neguko sosketara. Gaurkoan, sosketako zenbaki sarituak aterako ditugu. Lehena izango da, hemen ondoan dauzkagun produktu ez osatutako saskiko zenbaki saritua, eta horren ostean, beste bi zenbaki aterako ditugu, Sorginlarren elkarteak aurten edo 2021 baterako prestatu duen egutegi bi sosketatzeko. Orduan, endika, esku inozentea. Berrogeita 6. Lau 6. Oraintxe sosketako bigarren zenbakiak aterako ditugu, egutegiak nori egokitu zaizkion jakiteko, eta lehenengo egutegia 14. Bat lau zenbakiari tokatu zaio. Eta oraintxe, azkeneko egutegia nori dagokion jakingo dugu. 81. 81. Bederatzi, bat. Eta hause izan da gaurko sosketako guztia, eskerrak ematea Sorginlarreni sustengoa emateagatik, eta jarraituko dugu harremanetan. Agur.